negozio honen erabasi energiak nintu. Jose Marirekin hitz egin, berak erosi du taberna bai, baina ni sozio nauen. Eta lehenengo egunen tokatu zitegunen musu bat ematea akordatzen naiz farmaziko trastiendan izan zala, Leon, ataka. Bueno, ni benetan harrituta nago. Nun daude gizonezkoak herri hontan? Ni ondo nago nire erreñador eski dagoena. Gaur ere berak gelditu da bideo dendan. Eta, Ostia! Kaixo lagunok, hemen bai lasaitasuna eta bakea. Eta ez bogakoa. Gogoratzen nola bukatu zuen. Bederatzigarren urte honetan ere izan genuen bonbazoa. Estefania etorri zen. Arralden izan den emakumerik gaiztoena, maltzurrena, sugegorriena. Bueno, behitu nahi duzuen bezala. Baina honek Maria Luisa santu bihurtu zuen. Hori seguru. Estefaniak bazuen helburua, aberastea. Eta zeinak zuen ondasunik handien arralden? Maria Luisak noski. Beraz, baliatu bere arma guztiak eta lortu zuen Maria Luisari dena kentzea. Bai, dena, ez bakarrik ondasuna. Xabier semea ere bai, gogoratzen? Zorgin arriskutsua. Eta Euskal Herria eta mundua zertan zenbiltzan. Eltzak oraindik ez du Galiziako. Lehiaketan irabazten du Arantzazuko estatuaria. Arralden nahikoa lan bazen, boga berritu egin zuten, eta inaugurazioarekin hasi ginen urtea. Leo eta Gaston pozik zeuden. Baina orduan txegin zuen aparizioa Estefaniak. Ez dut gehiago esango. Ondo ezagutzen zaitut. Zer, urduri, taberna iriki behar dugulako. Bai, bueno, ya tú sabes, los nervios del estreno y eso. Hori, tabernak buruko minak besterik ez dizkigumen azken bolaran. Lasai, emakumea. Okerrena pasada, hemendik aurrea gauzak ondo irtengo dira. Eutxiko ja, hoi esan duzuzu beti. Leonor, zuregatik ez balitz, lehen pausoaren nuke emango. Ui, hartu? Ez dela maitalea zarratu ingo zaizu, Gero arte... Maite zaitu. Kolo. Leonor, eskerrak. Zergatik etzen idan hartzen? Zerbait gertatu da, ala? Kolo, ezin dut. Leonor. Kolo, zoaz, okei? Zoaz zu bakarrik. Hobe izango duzun eta zaztea, nahiko min eman dizuton eskerota. Mesedez, Leonor, berriro ez? Kolo, ezin dut egin. Ezin dut horrelakorik Gastoni egin. Koldo, zoaz eta zote hona izan, okei? Merezi duzuta. Leonor, beira, entzuidazu? Hori guztia argi geratu zela uste. Traidore alako egingo nuke taberna zulo honetan dagoela sartutat. Erantzun, kaixo Maria Luisa. Zer moduz? Oso ondo jangiko ari izkarrak, zer ba? Ez duzu sartu nahi, gaur inaugurazioa egiten ari gara. Bai. Ikustekoa izango da egin duzuen desastrea. Maria Luisa, ezin dugu ondo moldatu. Lortxagabe alakoa. Taberna lapurtuta gainera oraindik ondo konpontzea nahi. Garagardo bat, mesedez. Bai. Que tomas. Kaixo, Lastana.
Ez didazu ezer esan behar? Ez zara zure emaztea ikusteaz poste. Emaztea duk. Ni txora-txora inda nengoa. Talako batean. Alde egintzian. Bakar erantzita. Eta orain, etzaia herria agertzen. 3 urte pasata gero. Zergaitik. Ni Leonorrekin gustora nego. Nik ez diat bere beharrik. Zer da nahi duzuna? Ba, negozio honen erabazien erdiak ditut. Zu burutik egin jazalde. Bigamia delitu baten erantzule zara. Eta hori, kartxelarekin zigortuta dagoela. Momentu honak asko eta asko. Niretzako goenkalek gauz bat eman dio nere bizitzari. Ni urteetan harriakin, niko bakarrik ibili naiz, ez? Hemen alderantziz ulertu dut taldelana zer den. Ba, nire lehenengo NGA izango litzake. Momentuik onenak ituan eszena koralak. Baita estuasunak, Osteak batzutan lan asko sartzen zizuen. Egurra, batzutan da kontxo, buruare... Gioia ikasten saiatzen naiz. Gero nola botatzen dudan edo zer egiten dudan hori zue profesionalak esan beharko duzu. Nire aldetik behintza saiatzen naiz gutxienez gioia ikasten. Gogoratzen naizenean urte haietaz, esperientzia hartaz, batez ere oroitzapen politia datorkin dizkidara, Ba, hoxe, kamara batekin, Urgul mendian, ekipu txiki bat, Eusebio, Maialen, Tomas, estena importantea zen, maitasun deklarazio bat, talki batzukin, ez dakit, netzako ura handia izan zen, beti guatuko naizen egun bat izango bai. Imaginatu, 15 pertsonai, festa bat ospatzen egia, eta gero testu gutxi daukak, libreago, sueltoago, ja nahazten, realitatea eta fikzioa, ja, buia gehiago egite, pixka gehioraten da. Koralak, saltza hori denatanun artian, danok lasai geundela grabazioak egitean, zoragarri errituan. Izan du nituen bio-hiru sekuentzi hor atsedenean amaiketakora joan, da ardo goxo xamarra eta bitra hoeska egin, eta gero ondoreko sekuentzian joan egin zitzaian gioia, hau ez da martxa. Aurrengoetan ja zuku pixko bat, eta zukua baino ez martxana, bestea melokotoiena. Melokotoi egiz harrapatzeko. Ez duazun batzu baina orokorrien oso balantze hona, oso positiboa. Lasai, kontu bati bueltak ematen aritu naiz eta zera pentsatu dut. Zu pentsatu? Tira, nahikoa dugu. Zuk zer egin duzu, azken urte hauetan? Ez zerrez? Ara, zu tabernaz arduratu zinenean, orduan txasi zitzaizkigun guri miseria guztiak. Ama, ez duzu eskubiderik. Bai jauna badut eskubidea. Gaizka, psikiatrikoan egongo da, bai. Baina ark, orain arte beti ondo zaindu izan ditu. Zera, lasatarron interesak. Baina zuk ez. Hoxe, taberna zure erruz galdu genduen. Eta ez ahaztu hori. Zuk emantzen nion konfiantza eta zuk sartu zenuen Gaston zarri hori etxean. Baina burutuk eginda zaude. Gaizka baino okerrago zaude. Ara, Xabier! Naskatuta nago. Baita nire, zure txapelkariekin. Nik egia esan dut. Eta horre min eman badizu, aurrez erakutsi bartzen duen zure gizontasuna. Orain berandu da, orain ezarrez, oixa. Ba noa, ez dut txorakeria gehiago entzun nahi. Ixo? Heroina gustatzen zaik, ez da? Heroina iretzako. Gustura esango nikek, sentitzen diat. Baina ere ez ezkik sentimentalkeria gustatzen. Zer gertatzen da? Jose Mari. Boga, taberna, galdu egin du. Ai, Jose Mari, zer duzu? Favorez etorri azkar lagundu. Ai, Jose Mari, zer duzu? Lasai, nire kontu. Hori ez dakiz gertatu zaion.
Gaston, zera eskerrak eman nahi nizkizun, bertan geratzen utzi didazuelako. Didazuelako? Bai, zuk eta... Entzun ondo. Hemen baldin bago, Leonorrek nahi dulako izan duk. Niregatik palitzetzitzen hemen geldituko. Zaila gaztu, nola tratatu nozen, hire amak eta ik. Bai, baina orain... Orain zer, Zer esan berdidak? Ez duela hire amarekin zer ikusirik? Aldatu egin naizela, damutu egin naizela? Bai, balitekek, baina demostratu beharko duk. Batzen ez, lehendabiziko musua noiz eman nun, Orion grabatzen eginen. Egun hartan oso nervioso nean. Enekin, Espainia nola jarri, nun eskua jarri, enekin gauzak nola hain. Hainoa bera nahiko lotxaga bera da, baina atzematen bera ere nahiko urduri zerlat. Orduan realizadorek esan zuen, a ber nola ite duen, pasioz betetako estena, a ber nola grabatzea duen, da kalen. Eta gaina, kotxe jendea huri baten, eta gu kalen erdin da kamera grabatzen. Eta, venga, 5-4 esaten denen, heldu eta musio eman guzioat, eta jazta, lehen bailen pasako jo. Eta orduntxe, 5-4 heldu nion, eta musio eman nion, musio luzea, da moztu, jazta. Eta realizadora jetxi izan, ni pentsatzen ona esango zula, eta oso gaizki. Gaizki mandi musio. A ver, chaval, esto se hace con cámaras. Musio emate jozunen, zu kamera guzti bizkarra ematen nahi bali mazea, ez du ezertako balio. Musioak ere ikusin behar dut ez osan. Lehen nahiko komplikazio baleukan, gaina preokupatu behar dut, kamerak nola hartuko duen musio hau. Agobiatu nintzen pixkat, kontu horrekin. Zer egitut. Ez da posible. Bai, gura zenuena egin duzu. Besterik ez. Gustatu zaizu. Hemen ez da ezertxori gertatu, jo. Hori nahi zenukezu. Ez da berriro gertatuko ez. Ahaztu. Nik ez dut ezer nahi zugandik, jo. Ezer ez, eta ahaztu betiko. Barkatu baina, hori agian, zeure buruari esan beharko zenioke. Boga, berez, nire senarraren familiarena zen. Niri senarra gaixotu, eta alarenik etxeari eutxi eginean. Zerri hori azaldu zen arte. Familiako omentzen. Inoiz ez genuen, bere berririk izan, baina... Novela bat ematen du horrek. Alaxe da ba, eta egia da baita ere. Taberna beretzat izateagatik sekulako trampak eta zerrikeriak egin zizkidala, ni handik botatzea lortu zuen arte. Hombre, hasieran zaia, porque inoiz ez zitean tokatu diez musu bat ematia, eta lehenengo gunen tokatu zitegunen musu bat ematia akordatzen naiz farmaziko trastiendan izan zala, neon, ataka, ez que ez dakizu, ondo, nola jungoan, ez sentituko zun, bueno, ez, lehenengoak mingaini gabe, claro. Gaina ez dakizu bestia nola reakzionatuko gu. Gero ja tokatzen zaizunen gehiago eta gu bezala, txapazta lutxik, ez da, gero muy fogosos, demora guztia morreatzen, ja arte jozu trukua, ez? Baina hasierakoa izan zen, ostras. ¿Qué es esto? Baina Gaston, zetan ari zara? Wiki Glenfiddich. Osa guztia, de menos de whisky. ¿Qué es esto? Virgencita. Lo que me temía. Aseguro que dentro dituen guztia daude. No falla ni uno. Tximistak, musuk eman behar zitunen, guk mobilak eta orduako hasizian, eta mobila deitu ite ginola. Klarek, silenzion, vibrazion jarrita zeukan, poltsikun, grabatzen izala ezin dago telefonoa piztutako, baina beti poltsikun egitzi zean barek telefonoa. Eta, musio emateko momentu gentenak zai eta ginen kameran atzen, tximistai deitzeko, eta orduan, nervioso jartzean, pasekilako gutenok behidak geundela, ez? Konfiantza nola gendun, eta ondo pasare oso ondo ite gendun, olako gauza pila bat ite egin duzela, ez?
Baldago norbait goia urtan. Ez dakit, Don Luis uste dut ja alkatean egongo dela, así. Eta Dolores? Ez, emekin joan da faltzera. Ah, Juana da. ¿Pero con quién estás viviendo, Leonor? ¿Qué hiciste de tu vida? Utzi. Eskerrik asko. Edarte. Agur. Zurekin egoten naizen bakoitzean, ez dakit zer gertatzen zaidan. Badakit zer gertatzen zaizun. Neuri be gauza bera gertatzen zait. Estefania Rodríguez eta Gaston Etxanoz. Zenare mazteak. Baina ze hostia dau. Ze ondo geratu naizen. Xavier. Kasarra. Niretzako pertsonaik onena kontxuk egitezuna, Maria Luisa. Ze gaiztu hauan. Bueno, geho bihot txiki bate bazia, baina gaiztu hauan. Da niretzako pertsonaik gaiztuak onena dituk. Haren begirada maltzur hori eta bere estratagema guztiak egitezitunak, ni Maria Luisakin gelditzen nauk. Nei gustatzen zitzaian Xabi Agirren pertsonaia. Bai, baina betian nik, no se, simpatiko egite zitzaian, da... Bai, eta nun asko lanen berarekin, egure pertsonaiak etzian asko juntatu, baino... Mariluzen ere oso ona zan, Mariluzen. Kontxokin oso ondo, Mariluza bezala, baksua. Nire zeimik itzabilen da hori itzaten gustatzen. Gastonek duen guztiaren erdia, zureare bada, ezta? Bai. Hain zuzen horixe da nik proposatu nahi dizutan negozioa. Zuri dagokizun erdia Xabi Herritan niri saltzea. Zer iruditzen zaizu? Neure esatia zuri saldu? Zein da, zure erantzuna? Egun batzuk behar ditut pentsatzeko. 3 egun barru diru hori gura dut. 3 egun barru diru hau dena, baina zure nondik aterako duta? Zeuk ikusi. Zeure arazoa da. Baina 3 egun. Ostantzean beste bati salduko diot neure partea. Utzi ezu gau bat zurekin pasatzen. Gau bat, goxo. Zertan ari zara? Zertan ari zara zu? Zertan ari zara? Zaidazu? Dena dakita, Gaston. Dena dakit. Bai, apropos gaza zabalik utzi zenuela badakit. Bai, badakit. Botikiarik onenak gorde egin zenituela ere badakit. Bai, badakit, bai. Eta seguruari iruzur egin diozula ere badakit. Eta okerrena eta morru gehien ematen didana. Hiltzailea zarela, Gaston. Bai, zu zara, Doloresen erioretzaren errudun bakarra. Bakarra, Gaston, bakarra! Estefania Gastonen emaztea? Hori bai sorpresa. Berehala mugituko zituen bere ari guztiak. Zer egiten duzuzuk hemen? Fuera bogatik. Entzatu gehiago ikusi nahi. Eta zuk ere ospa, Sentitzen duen lastana. Baina oker zabiltza. Zuk alde egin behar duzu hemendik. ¿Qué tú dices? Taberna honen erdia nirea da. Gaston, nire senarra da.
neuna ez Gastonen legezko emaztea. Estefaniak berehala jarri zituen agerian bere marea gaiztoa. Etzen gelditu bere helburua lortu arte. Xabierrekin ere eskondu zen, gogoratzen? Hogatik aldekin beharko du. Baina zelan hartu zuen ikusita, segurasko Gaston epaitieketan salatuko du. Ai, primeran orduan. Noiz sinatuko ditugu paperak, Urrengo astean presokiko ditut. Baina esan izun, nik erdi baino ezin dizut saldu. Lasai, beste erdia berez etorriko da. Gaston Alporja horrek, kartzelatik ateratzen denean, bere esatia saltzea beste aukerarik ez du izango. Ezinezkoa dago eta gondo. Animo, Leonorta, gora bihotzak, Bueno, joan beharra daukateta, Gero arte, mila esker. Hauxe besterik ezken nuen behar. Zer hori bogako kontutik dirua laputzen aritu da? Dirua nik jarriko dut, Leonor. Hala? Bai, nik erosiko dut taberna. Zure zeregina prezio on bat lortzea da. Bestelare eosein beharko luke. Erosten hasita, hobe, prezio on bat lortzea, ez da? Hala izaten nahi duzu? Bai, hala izaten nahi dut. Baina baldintza batekin. Ze baldintza? Noiz bai taberna matxeinen eskuetara iritsiko da. Baina baita artean, zuk erabatean nahi dut. Benetan ari zara? Noiz ez duten serio itzein. Odban aurrera? Ni komedian, bai. Bai, baina goen kalen kuriosua zan, ze hainbeste komedia egiten, gero tokatzen zanen dramazko estena bat, nik, oso urduri egoten itzan. Zetun, kapasa izango nahi zen, hainbeste tonteri egiten, da derrepente, bera jetxi berrez, eta reto bat zan niretzako, baina disfrutatzen un baita ere. Alde derrepentean, nere tabernatik. Ikusten dut ez dizutela informazio osoa eman. Zergatik dioz hori? Jose Marirekin hitz egin, berak erosi du taberna bai, baina ni sozio nahuela. Nik irakurri nunen gidoian lehenengo aldiz dilista, hau zer da? Lentejak, como que lentejak, hau inorkeztu esaten da. Eta hainbeste esaten, bai, kuriosu esan zan. Baina nik uste zala lutxik kakasko matezulako dilistakin, ez? Beti zeon, historio horrekin, orduan azkenen. Tori, zure parte. Ez da asko. Nahiko, bate paino gehiago hartuko luke. Eta zu golperi jo gabe? Bueno, xitzen, bueno. Ni banoa. Agur. Gaston. Tori. Zer da? Gure eskontzaren anulazioa? Baina basenekien? Bengo aztean abogadoak izan ziren. Zergaitik emon didazu orduan durio. Dirua ez da dena. Diruak nien hau sekula zorion txoekin, eta orain ere hau egingo. Hortxe duzu dirua, eta orain nazazu pakean, etxu? Egian enaiz... ez dakit, baina enaiz zu bezalakoa, etxu? Urte berrian ama, Tori. Eskondu egin altzara emakume horrekin. Bai ama, eta gogoratu hau nire nahiaren etxea dela. Zer esan nahi duzu, Gurekin bizi nahi ez baduzu, hortxe duzu atea. Joateko libre zara. Hau ez da posible. Askotan realidad eta fikzio banazten dira. Eta guk ere prejuizio asko izaten ditugu askotan, orduan, pentsa. Garai hartan, ni mutil batekin irtetzen ninduan, mutila ere asko jarran bezala, eta justu goen kalen, Beatriz eta Carlos, bikote edo nobixuak ituan, ezta? Goiz baten, normal kalian, eta Andre bat hurbiltzen zaidak, eta esaten ziak, bai, ni badakizu beste batekin bazabiltzela, barkau, ze esan dezu? Bai, zuk nobixu badokezu, baina amantire bai, Atzo gabin telebistan ikusi nizun, Uste dut herriko amona batek esan zuela nire emazteagatik, maite gaixua. Enun uste
gizon hori olakoa zenik, ze sufritzen ote ditu horrek etxean horrek? Eta, karo, emakume horrek realitatea eta fikzioa nastu itezian. Orduan, ze azalpen eman behiok, Andra horri? Ezak baino egitan ezin dut ulertu nola jendea sinisten duen hori enkaleko pertsonaiek gertatzen zaiena, petxatze dutela begitan tasatzen zaigula. Bueno, atzenean nahi gabe nasten ditugu fikzioa eta realitatea ere, ez? Landareak dira nire debilitatea. Itxura itxela, ez da? Ez okurritu geho, nire landareak ukitzea, entzun? Nasai, ama. Azkena eta horrena izan dedila, nien nahi zure ama, eta ez du nahi horrela deitzea. Horrela ipini berripe ez dago emakumea. Azken batean, amaraba politikoa gara. Baina, Maria Luisa deitzea gura baduzu? Ez Maria Luisa eta ez Maria Santísima. Zu hemen ez ikustea nahi dunik. Ez duzu inor behar txakolindegian? Eskertzen dut zure jarrera, baina nahiago dut oraingoz negozioan ez sartzea. Badakizu nolakoa den ama. Bai, nor da? Marizik inori izango da, berriro ere zerbait ahaztuta. Bai, ni nahi izan aia. Zer? Bai, oraintxe bertan, Bai, nire odola eta berea berdina dira, bai. Bai, ziur, bai, oraintxe joango gara, Xabi. Bai, agur. Zer gertatzen da, gaizkari zerbait. Erietxetik deitu dute, gaizkak zainak moztu ditula. Eta guren mugan dauden lur horiek? Ez daude salgai? Niretzat salgai ez baleude bezala xe da. Ta zergaitik? Beno, ni zerria zer moduz dagoen begiratzera noa. Gero arte, Oso txarto ulertu espanuen. Isaias horrek elioke sekula bere lurri salduko lasa edo galardi bati, ez da? Burutik ondo egon da, ez? Orduan, enau ezagutzen. Eta, kasu horretan, ez dut uste arazorik izango denik. Zuek, gauza bakarra egin behar duzue. Lur horiengatik zenbat ordainduko zenuketen erabaki. Oso ideia ona izan duzu. Isaias hori, deskuidatzen bada. Berriz ere ziri edarra sartuko diogu. Araba, niri ideia hori ez zait bat ere gustatu. Ara, ez esan argazkiak errebelatzen ibili zarela. Ba, bai, amorratzen nengoen nola geratu ziren ikusteko. Eta oso ondo zaude, Ez horrein azkar. Ekarri hori, Mario. Negatiboak falta dira hemen. Hau nitaz gehiago fila zaitezen. Posik orain? Oraingoan bai merezi duzu. Falta zen dirua osatzeko mailegua Herriosako banketxe batean eskatu dut. Ederki. Eta zure dirua be, Maria Luisa, banketxe horretan sartu dut. Asonta. Ez dut zirrikatu bat bere behitzi. Ederki. Ez du susmatxarrik hartuko. Azeria izango da Isaias, baina oraingoan zepoan jausi da. Asonta. Mario, ireki. Zekia, hora goera. Ezin hostia egiten nuke gaben. Alde benik ezkar, oska. Inok esku utzi joango. Baina ezin hostia esaten ari daiz. Entzun duana? Inok zerra de joango. Horentxe bertan buiak hasiko nauk. Isola hostia. Moini akabatu guenean bezala, ezta? Tira, hau jango duzu, behintzat. Zer, hau ere ez? Ez dakit zer gertatzen zaidan. Beno, oheratxa esango dut honena. Lagunduko dizut oheraino? Ez, zaudela zai. Berehala pasatuko zaite. Benetan? Bai, bai. Estefania, ondo altzaude? Bai, ez da ezer.
frakasan. Ordunago. Zeni. Ai, bizirik altzaude ala. Ai, jasos. Banekien. Aurtun dago. Aurtun. Poza! Urdailekoaz gainera hilekoa etorri zait. Hori da dena. Hilekoa? Zuk ezin duzu ordea hilekorek eduki. Zelan izpla? Aurdun zaudelako. Zer? Ez daukazu nirekin disimulatzen ibili beharrik. Aurdun aldiaren proba egintzen nuen behintzat. Ez esan txorakeriarik. Nik nire begi hauekin ikusi nuen. Baina zer probaren. En nago ordun. Ena inoiz egon eta ena inoiz egongo. Anekdotak asko ongo dira, muntxe momentuan ez dakit izango naizen gogoratzeko. Baina ni eta puntualitatea ez duaz bat. Gauza batagatik edo besteagatik, azkenean berandu, ez? Eta hori biltezian deika, hamen nuntzaude eta esaten nien nik beraiei. Ontxe Tolosan nago eta 15 minututan hor nago, ez? Eta oraindik etxetik irtetzeko negoen, adibidez. Produzioa batez ere oso pozik. Bueno, niri Gonkaletikan gehien bat bi gauzek markatu ninduten. A ber, bat. Beatrizek mutilez karakterizatu behar izaten zuen trama hori. Orduan, segururatuko berari, behira, saskarra neska, badakiz ere egingo dudan, bizer postizoa jarriko dut, lentia urinak eta jarriko ditut, eta mutilez jantziko naiz da, mutilez pasatuko naiz, bera nireekin maite minduko da, eta gero bukaren esango, tara, neska naiz! Ai, Ama Bergina saltu zanien ere, hori polite esan zan. Irudi bat zeon Ama Bergina Don Luisen despatxuan, eta odola egatea zitzaiola, edo moitu intzala, honik ez dakit eta. Hori sekuentzia izan zen, oso parragarria. Oso parragarria. Eta bestia baita ere, beste gauza bat markatuta ninduna, Beatrizen leopardozko traje hori. Zeinek inventatuzun hori? Favorez, praka bat, dagoikoa, likra dana. Dana likra, leopardoko marrazki batzukin. Iztua! Arrasartzen da, botoi askatzuan, moztu, bai, barkau. Da gero, badaki, urduritasunak gioi ondo ikasita daukat, bale. Esan dibe, pauta hauek ondo egin behar du, sentimendua jarri behar diot, ondo inberdetezten hau, urduria, fokua, berua, da traje, iztu, likra horrekin, izerria botatzen ean? Irule Klinika. Ginekologia zentroa. Bankuko transferentzi bat. 360 euro? Irule Klinikari? Zer da? Zarra egin duzu. Hiltzaile, urdanga horrek. Baina, zer da? Zuk nire iloba hil duzu. Urdanga zikin horrek. Nik akabatiko zaitu. Akabatu zuk? Zuk? Zuk putazarra! Estefania, ze... Lagundu, Xavier! Lagundu! Baina, ze gertatzen da? Bueno, grabatu behar genuen sekuentzi bat egin da Gabonetako bazkari bat prestatzen, ni Gabonetako bazkari bat prestatzen, eta karakola prestatu genitu. Eta bitarten hain nintzen txampaina hartzen. Eta txampaina nola etzeon gezurretazkoa, egitazko botillak ekarri zituen, eta goizeko lehenengo sekuentziak izan zian. Eta kristona harrapau nun. Inorrez alentera, porque ni kontrola hoi nun, baino
Gero, botak ailin nintzen goizeko 9:30 hemen Miramoneko komunetan, osea, penagarri, nik ez dakit ez da nola atea zan, Ez que nola gartze zuen benetako txampaina goizeko ordu horietan, tio. Nire semearen hiltzailean ez zera esatea, zein burutan sartzen da hori. Hori gehiegi da. Ikusi izan behar zenuaren begira. Hiltzaile esan, eta geraso egin zidanean. Lastena. Zer modu zaude, Maria Luisa? Inoiz baino beto. Eta zu zer moduz, Estefania? Neude oso ondo. Posta naiz hori entzutea. Zertan zabiltza, Maria Luisa? Kafes neri sopak egiten. Harria baino gogorragoa daukazu zukazela. Zertara dator orain antzerki hau. Zer antzerki? Lutsaga behalakoa. Lehen bezala denok engainatzen jarraituko duela uste badu. Edarki dago. Etxe honetan bukatu dira. Inauterietako jolasak. Beste gai askoren artean, genero indarkeria izan genuen. Honekin lotuta, Txaro Arteaga etorri zitzaigun, Emakundeko zuzendaria. Ni benetan harrituta nago. Nun daude gizonezkoak herri hontan? Egia da, gehienetan gertatzen da. Gai honetaz hitz egiten dugunean, gehienetan emakumeak egoten zarete. Eta garbi eduki behar da, gai hau, berdintasunaren gai hau oro hartuta. Baina batez ere, tratu txarren gai hau, gizon eta emakumeen arazo bat dela. Guk Milanen eskutik bizi genuen genero indarkeria. Bera eta anartzemea arraldera etorri ziren, eta senarroiak majo estutze zuen. Ama? Baina zerte bitzen laban horrekin? Anartza, ze sustoa eman didazu. Eta sustoa. Eta susto bat ematen dizuten bakoitzean laban hartu behar alduzu. Aita libre dago? Bai. Ze buskatu da, ba? Zerrez, alarma jartzen ari dira. Alarma? Zertarako? Etxean gustora egon nahi du, eta babestuta. Hemen azaldu zen, bapatean. Abisatu gabe. Eta atarian sesiorik ez izateko irekin nion atea. Bainuen beste aukerarik izan. Eta? Gauza bera esango zenuke epaiketa batean. Ez, ama. Hori ez. Hori ezin dira zoskatu. Sentitzen dut. Ez da berriro gertatuko. Horretan arrazoi duzu. Ez da berriro gertatuko. Batu zure gauzak eta egin maletak. Bagoa zarraldetik. Lagundu mesedez! Puta hori! Iban! Eta esazu! Mesedez! Bakatu biego zaitu! Bakatu! Maria Luisa, Estefania harrapatu nahian zebilen. Baina alferrik, azkenean bera eroriko zen bestearen trampan. Zenbaki hau askotan agertzen da. Ez du izenik. Norena ote da. Bere ala jakin dugu. Kaixo, katutxo, ze moduz? Nik abezin bizi, Lenguan zure amarekin izan nintzen. Ospitalean ikusi zenuen, ezta? Antxe dabil gora eta bera. Tiroidetako gaitza dela eta. Gaitza? Enekien ezer. Xanti bisitatzera joan zela uste nuen, haren gela inguruan aurkitu nuen eta. Ez da ezer larria izango, ez da? Ez dut uste. Zer tzabiltza nire gauzakin, Hau da, zure amaren tratamendua. Ekarri hori ona, hori gaizto hori. Ama, favorez, baina zertan ari zara? Tori, dazta esazu zeupe. Sakarina da, Xavier. Mari gaizto, mari zikin alako. Gezurretan dabil. Sakarina da. Bai? Aizu, zurekin hitzegin nahi nuke. Nortzara zu? Ez, orain ezin dizut esan nire izenik.
baina zurekin geratu nahi nuke. Bion lagun bati buruz hitz egiteko. Zer gertatzen da hemen? Zer pasa da hemen? Erotuta dago, erotuta. Bere errainaren maitela naizela ez dut esan ba. Noski baietz! Bueno, zauden xilek eta utzi ama bakean, Baina hau zer da? Zure gorri nazkagarria! Mare gaizto alakoa! Hauxe izan da! Hauxe izan! Ui! Honek du erro guztia! Honek ederki preparatuta zeukan dena! Guztia! Baina erro guztia honena da! Xavier, psikiatra batekin egin beharko duzu berba. Behar bada, zoroetxe batean sartu beharko dugu. Ez dakit beste inonengo da, horren beste urtean, irango duen zea bat. Holoko telesail bat. Osake banik esango nioke, bueno ba, Dolores Atxederriz, a ber. Dolores bezala ez, Doloresen haizpa gaztiao. Baina, tara nola hain derrepente etorri izan? Eta hain batekoa izan zen, eta gainean nik enun espero izan olako egoera bat, eta olako bizipen bat, ba fuerte izan zen. 17 urte iraun baditu izango da jendeak ikusten duelako, ez? Eta nik entzuna dakat, hau oinarritu dagoela beste olako formato antzeko batean, eta badirudi beste formatoarek urte asko daramatzala. Formatoa da ona, edo aktoreak dira onak, edo ez dakit, o guionistak, o zuek, o bada zerbait. Ni hasi nintzeneko ja urte batzu bat zemakizkin Goenkalek. Arrakastatxua bazan ordune. Fuerte izan zen, lehenengo asimilatzeko, eta gero egunetik egune horrekin bizitzeko, ez? Esperientzia izugarria izan zen, ate asko ireki zizkian, ze gaur egun naholekun egon da, asko da Goenkalek eman zialako aukera hori, eta hori beti eskertuko dio Goenkaleri, bizitza osoan, Nik uste Goenkale dela lantalde handi batek, telebista batek, eman dize joken nortasuna agirik handina. Sekula, nik ez dut uste Goenkale bukatzeko inungo arrazoiik eta etzait iruditzen gaina, 45, 50, 60 urte dauzkateren da langabezin honen, behar moten Goenkale bueltateko nizela, ez da gizatik, ala iruditzen zait. Esan, zertan lagunduko didazu ba? Zertan? Zure errainari mozorroak entzen. Zer dizu? Zergatik ez dugu hitzordua batzen? Bai, etzi. Kofradiaren plazan. 5 aldera. Ez zu hemenago zure zain, ez beran dut. Horekin ari izkezketan poliki hori? Inorekin ez. Inorekin ez? Hori okerragoa duen bakarrik izketan, Zer ego edazu? Ondo portatzen baiz, ez errez. Orain jarri nire ondoan eta guazen txintxo. Nik dakidan lekutxo batera. Nik ez dute zer egin. Hago isilik. Kaixo, Maria Luisa? Zer? Norbaiten zain? Eta zuri zerra xola zaizu, Niri bapez. Baina ara, nik enuke gehiago itxarongo. Zergatik ez? Jasango zeituen lagunik geratzen etxaizulako. Agur, Maria Luisa. Eta nazkagarria! Bara, telefono beretik dei bat. Ea? Ez zu hemenago zure zain. Horekin ari izkezketan poliki hori? Inorekin ez? Hori okerragoa duen bakarrik izketan, Mina, badakizu erdaukadan hemen. Baina hau zer da? Barbarak ez gaitu sekula berriz molestatuko. Eta zelan dakizu, Bueno, badakidalako. Atxo zikin horrez ez gaitu berriz molestatuko, ez du bere mutur zikin hori gure artean zertuko. Konforme? Zer egin behar dugun Maria Luisakin? Bururatuko zait zerbait. Eta bitartean zer egin behar dugu, zai egon? Zer? Baduzu ideia oberikala? Begira, pilula hauek oso fuerteak dira. Eta alkoholakin ahaztu ezkero, bomba bat. Hartzen duena oso agresibo bihurtzen da. Txakurra morratu baten moduan. Ara? Club Liberty. Izen honekin, putatxe bat, seguru. Tira, Maria Luisa, guregatik. Zein bakume klase zarazu,
Zu zer uste duzu, nire semea engainatzen jarraituko duzula, ala? Ba, jakintzazu, ez dizudala utziko. Eta jakintzazu baita ere, ni bizi naizen artean, etxe honetan ez duzula dena libre izango. Ha, eta saiozu zure maitale horri, ez dela nitaz hain errez ahaztuko. Oraindik ez duela ezagutzen Maria Luisa Galardi nor den. Xabier, zator lehen bailen etxera, mesedez! Xabier, baina nik maite zaitut, eta zu, Baina norri gainatu nahi duzu orain. Ama? Estefania? Maria Luisa! Zure! Baina ze hostia gertatzen da? Nahikoa da. Trampa bat. Xabier! Manoa! Nor zarazu? Barbara berak deitu ziran. Esan ez nirekin hitz egin nahi zuela. Eta oso interesatua zirudien. Zure hobe beharrez Anderea, hobe izango duzu hemendik alde egitea. Baina saltzera konturatzen niretzat hilala biziko zerbait dela. Informazio... Zer gertatzen da hemen? Lasai. Andereak berehala alde egingo du. Hau, etxearen kontura. Eta orain kalera. Ez, ausartu ni ukitzen, Naskarri alakoa. Bai, nor da? Nor zara? Liberty klubean? Ezeki egin du. Nortzen. Zer gertatu da? Ama errepideko putetxe batean dagoela lizkarra sortzen, Banoa. Galdera interesantea, garai hartatik honea telebista aldatu alden. Karo, kontan izan behar da, garai hartan ni nola kamera aurrian. Aktore gisa. Da hortikan telebista ikusten da begi batzukin. Eta oain, bai esamanitan nago kamera atzian. Eta telebista ikusten da beste begi batzukin. Orduan, niretzako dia telebista berdina da, baina oso diferentia da. Telebistan barruan ere zenbat lanpostu desberdina duen. Ziur horietatik 5 hartu eta 5 desberdina izango genukela. Igual, pare batzuten denoko enzituko genuke. Bueno, hori ezin laik esan. Lanean jarraitu nahi dut. Eta albistegia amaitu aurretik aipatu beharra daukagu, ez dagoela berririk Araban Goiuri herrian aurkitutako emakumezko baten gorpuaren inguruan. Itxura guztien arabera, hilketa handik aparteko leku batean gertatu zen arren hiltzaileek ara eraman zuten gero. Esan bezala, albistegia amaitu aurreko azken albistea duzue aipatutakoa. Emakume gaixoa. Sandra naiz. Sandra. Ikusi aldituzu berriak. Oso kezkatuta nago. Zurekin hitz egin nahi dut. Kontatu nirekin. Ai. Ez da posible. Ez da posible. Barbara da. Bai, baina eske horrik astea gehiena, nik ustet. Bai, beste ritmo batea jute animazea, ez, eta gaina ritmo honekin gehiago exigitzea baita ere, osea, pila jartzea ez dezu zeikat. Hau dakat ikasteko biharko bai, kasi merdezu, osea, como sea, porque zuk espazu, osea, zuk gero kakaste baldin mazu, ez da planina horrea juten, da... Ertzen burua, entzun arretaz. Hilda gertu zen jonkiari buruzko informazioa daukat. Mario hil zuen. Mario igartuak. Galdetu Koska izeneko gaizkilari. Mario aurkitu gora baduzu, Sausalito kalea. 14 zutatia. Mugitu bizko beretan harrapatuko duzu, Ulertu duzu? Buena man. Ze hostia gertatzen da hemen, Zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Mario igartu atxilotuta zaude. Ni atxilotuta zergatik?
Nik ezer ez dut egin. Bueno, hori ikusiko dugu. Niretza Goenkale suposatu du... Izan da eskola bat. Goenkalek eman zian ezan? Ostras, nik hemen inei diar lan. Ezki izan dira nire urte taki garrantzitsuena, baino bai. Bederatzikin hasi nintzen, imaginatu 15 arte. Ikasi nituen gauza pila bat bestera batera nitula ikasiko. Onak eta txarrak, baina izan zen urte asko, denbora gutxin gauza asko. Bueno, pixkat alde batetikan, izango zen esperientzia berri bat, eta gero lagun asko egin ditu dela, ez? Orduko laguna bari du 10 urte pasa ondo erenean ere, hor daudela, ez? Eta gogoratzen dira zuretaz, eta zu beraietaz ere. Zer zergatik izango da. Gaurko eguneko gazte asko aktore lanetan ari direnean eta inkordioa eta jendeak kalean ezautzen omen dituela, nik ez. Ez dut, inkordio hori sentitu. Alderantziz, sekulako ilusioa egiten dit, zenbait jendek, Iñaki, ikusten zaitugu etxean eta oso gustora pozik ikusten dugu eta niri sekulako ilusioa egiten dit horrek. Lehen, banekin antzerketa gustatzen zitzaitela, baina ikusi nun, hontan moldatzen ere ikasi diat eta ikasteko aukera gehiago baldin badiat, uste diat jarriko naizela. Eta erabaki hori, Goenkalei esker hartu nula uste bai. Ama urduri semar dago. Oraintxe nindoan ez nahi eramatea. Lasegarri ez kokoteraino dagoela eta patxar pixka bat botatzeko esan dit. Lagunduko dizut. Kollarakada bat azukre botatzen diosneari, ezta? Bai ez uste dut. Kontxo. Ia ez da zer geratzen. Hau botako diot. Aizu, Xabier. Lo egiteako mini basaio, patxar gehiago ipiniko niokenik. Joango naz bodegara eta... Ez, lasai, neu joango naiz. Berala etorriko naiz, Zara konturatzen. Ama, lasai. Baina ez diotutzeko gure familia Deitu ambulantziari. Ez, hata txiki ikon. Ama! Txikitu ikon. Utzi bakean. Erotu egin altzara, lasai. Marizikin horretu guztia. Horregatik nago, nio nago bezala. Marizikin... Ez. Ni ondo nago, nire erreina da gaizki dagoena. Nola, Xabier! Rutsa, Xabier! Bueltatuko banintz... Nik uste eta Ainoataz geldituko zalea izena, bestik ez. Zena eta Ainoa izan daiteko hain edozein modutakoa. Ameriketan segitzen egon bada, 10 urte edo 12 urte, imaginatu. Ez que aukititu nago horrekin, Ez que un txotxoloa zaukeat. Egita, ni berriz, bi aldiz pentsatu gabe, buruz zuzenin Goenkalea lania, bai. Inungo dudaik gabe. Bai, mezu hau Xabier Lazarentzat da. Begira, ik ez du jakingo, baina... Ire emazteetani maitalia gaituk aspaldidanik. Larrutan oso ona du, oso ona. La hostia. Eta bukatu baino lehen beste gauzatxe bat. Ire amak arrazoia zian. Arrazoi osoa ez, arrazoi pixka bat bazian. Begira, Estefaniak ume bat hiltzean. Eta ume hori esuan Irea. Niria baizik. Mario Igartuarena. Psikiatrikoan ingresatuta utzi genuen Maria Luisa. Emakume honi gertatu etzaiona, lastima, nik genuen ezagutu. Baina tira, uda eramaituko da, baina lasai, laizter izango gogaituzue berriro Goenkalean. Demoraldi berria prestatzen ari gara abentura askorekin. 18. hasiko dugu, hori bai meritua. Bueno ba, agur lagunok eta jantzi irribarrea. Ama berinkatu nor da? Nire ama Ginarre ba! Mesedez! Norretxiko telefonoa, hemen!
gaur ere bera gelditu da bideoa. Eta, hostia! Ah! Wow! ¡Qué susto, Horrelako bat ematen ez badidan.